Dove poca tengah Ika main figuranti. Suiza es Suecia, 100% suecio. Europa da. UEFA Euro vivía
Sí, que... Sí, Ez dileke... Degarloak legutea partida dena horrela izan dira. Eta gero hortik gero. Zer ez? Muriak erakusten hasi izan. Iba izan kanture eta demezkiak, sin más, ¿sabes? Hola, izo beneko olai? Horati? Horati, a ver, bai. Zeurekin. Sí. Ez ezan? Zein Ah, hostia. Berriz. Erara berriz. Erara, ipitzeko txapeta puti hori? Gazatik. Misagria que no puedo. Ez, beri bai, gure. Esan dira nahi gure da. Bideoan agartzen. Eskat hori Mateu, ostia. Zaro golazo Esku apoiatzeko epin non da, jauzi bali bat. Super onaza. Eta ezin ikusi zen bestian ikusi zen. Zer ez da, bende behin. Hauei ikitxetan hori zekur txarra da. Pero sí, Geri txotxo. Zuta, man, Ah, hori, malentza. hori. Lanik ikusen erara autotxo, Zamero bidezu, bakarra zama da. Claro, baina ez dakiko nori zama. Galduta goz, Jo, nik edo ikusi Ai, Flores, atatzea. Baizki. Nik uste tobe deularraga batzu jatea. Pero ez da txarra. Bai! Zer? Eroko partidu itxik da minoria. Erako partido. Hoxe juega partido. Golatua. Joder, ni eso.